Rebiotzoa naiz eta gaurko bideoan zenbait joko egingo ditugu. Horretarako nire adiskideen laguntzaz gain toki handiago bat behar dugu. Zelako bidaia egin dugun! Eta zuen bidekin etorri zarete. Hona hemen, Aritz, Jon, Aintzane eta Zier. Taletan bananduko gara eta txartel hauetan agertzen diren euskal frogak egingo dituzte. Froga ez pasatzerakotan zigor bat edukiko dute. Eta ezerik gabe, hasiko gara! Ale batetik, pinpontadea dugu. Pinpo! Eta bestaldetik, haupa erandu daukagu. Nor hasiko den jakiteko, harriak, guraizeak eta paper jokora jolastuko dute. Hauti! Venga! Bale, berterik gabe, haupa erandu taldea hasiko da. Hasteko, zenbaki bat esango dute eta txartel hauetako bat hartuko dugu. Bi, gaitxoi. Bale, lehenik eta behin, marrazkia dugu. 30 segundo izango dituzte. Así que, bagoaz. Pilotaria. ¡Oso ondo! Osa, hori da futbolari bat. Digo, pilotari bat, hori da futbolari bat, ez pilotari. Pentsatu dut. Ei! Jokatzeko hurrengoak pinpon dira. Pipo! Venga, zenbaki bat ezan. Bost! Mimika. Mimika! Venga, egingo da. Venga, ese, nik. Venga, va. Perurera! Oraingoz, hau parandio puntu bat dauka. Eta pinpon beste bat. Bate doaz. Jarraitu behar dugu. Venga, zenbaki bat ezan. Bat. Venga, abestia. Nora egingo du. Hartuko duzu. Vale. Taldea gatibu eta izena rukatire. ¡Oso ondo! Oraingoz, hau parandio bi puntu dauzka. Eta pinpon soilik bat. Baina, gure txanda da. Ezan zenbaki bat. 2000 years later. Zenbaki bat. Bi. Venga, kultura galdera bat da. Nork idatzin zuen linguae baskon primitial? Bernat Etxepare. Oso ondo! Beste zenbaki bat ezan. Bina. Lau. Marraztu berriz. Zabeitu marrazkia, benetan, beitu. Baina zer da hau? Momentu hau bizita gero jarraituko dugu. Zenbaki bat ezan. La. Abestia. Ostia, payaso, gatibu. Azkenean hau parandio 4 puntu lortu ditu. Eta pinpon soilik 3. Vale, ni Aritxo botako dio. Itxoin, eh? Ilea. Kontu, aurpegia ez hilea, Baina hartu hori laidea, hobeto. Venga, Bat, bita. Itxai, me karri. Bueno, eta ni Joneri botako dio. Asier, maite. Asier. Bai. Maite zaitut, hori badakizu, Bueno. Lanzak, Da horrek nahiko, ja. Vamos. Ai. Bat. Ez, Kontu,